Iñaki Ugarte buru sarien banaketa eginda gaur Rekalde aretoan. Azkue Fundazioak Euskarazko Wikipedia sustatzeko antolatu duen ekimena da, eta aurtengoa bigarren edizioa izan da. Euskaltzaleen esparruak Iñaki Ugarte buru irakasleari omenaldi bat eskintzeko premia sentitu zuen, eta horrek eragin zuen sari hauek antolatzeko ideia. Izan ere, Euskara irakaskuntzaren esparruan eta zehazkiago unibertsitatearen esparruan gehien bultzatu zuen pertsonetako bat izan zen Iñaki Ugarte buru. Urte askotan jardun zuen horretan, irakasle euskaldunen elkartean. Bai, uste dut importantea dela izena bera. Iñaki Ugartebururi omen egitea uste dut importantea dela. Nik Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara Zerbitzuan ezagutu nuen, eta esan behar da, ark izandako ideien eta ark eraikitako egituren sordun garela ondino gaur be, bai zeran Euskara Zerbitzuan eta are Euskara Institutuan be, Euskara eta baliabide elektronikoak lotzen dituen mundu guztian. Eta horretarako justu sari hau bereziki egokia da, ez da? Iñaki Ugarte buru sariek, unibertsitateetako ikasleek Wikipedian euskarazko edukiak sortzeko egindako lana saritzen dute. Joan den urtean izan zen lehen edizioa, eta osasunaren esparruan oinarritu ziren sariak. Espezialitate horretan ematen baitzituen Iñakik eskolak. Aurten berriz, sarien eremua gainerako unibertsitate alorretara zabaldu da. Guztira, 21 artikulu jaso dira, 4 adarretan banatuak. Osasun zientziak, natur zientziak, gizarte zientziak eta disiplina teknikoak eta teknologikoak. Unero ekinaren ekinez, zeuon iritsi eta ezagutzak partekatzen, euskara hizkuntza bizia dela erakusten dozuenok, alor guztietan eta maila guztietan. Wikipediari begiratxo bat emoterakoan, hainbat arlo eta kategoriatako gaiak dagozala ikusten dugu, eta euskaraz bebai. Kultur arlotik hasita, natur zientzietara jota, edo giza zientzietatik, teknologia eta ekonomia arloetara. Zeuon meritua da agian, handiagoa oraindik, hori esanaz batera beste gozoatzungatik bere, euskara eguneroko bizitzan erabiltzea posible dela erakusten dozuelako, erakusten dogulako daron artean. Epaimaiak berretzi egin du aurkeztutako lanen kalitatea, lanen edukia, euskararen kalitatea eta multimedian baliabideen erabilera. Lehen urtean martxan jarri zutenean, urte bat igaro zela Ugarte bururen eriotzatikan, bere ikasle izan nintzen, eta bueno, Angele komentatu zidanean hori egongo zela, patronatuko kide batek, pentsatu nuen han egon barren zela. Gainera, ni unibertsitatean egon aurretik wikilari nintzen euskaraz zein gazteleraz, eta bueno, pixka bat berreskuratu egin nuen. Bestalde, Ugarte bururekin ere bai zerbait esaten zigun parte hartzeko eta bar, baina lanezka, gainezka zaudenean, ez duzu pentsatzen. Eta horregatik berreskuratu nuen eta lehen urtean aurkeztu nintzen eta urten ere bai korrika eta presaka, baina artikulu batzuk igotzeko astea izan nuen. Bai, batez ere izan zen unibertsitateko ikaslean naiz eta urte osoan lanak egin eta entregatu eta gelditzen zen pixkat hor. Eta batez ere eskasia euskarazko lanetan, orduan ikusi nuen aukera pixkat kanpo atera eta suertia probatu, ze pasatzen zen. Ni naiz elektronikako ikaslea eta da kontrol lausoari buruzko artikulu bat.